Nik asmoen euken, baso guztiaketan inguruan edo apur bat monokultibo horren pinuen eta landaketen apur bat horren kontraen eta bertako basoan inguruko apologia egin edo horren garrantzia azpimarratzeko, orduan, eta hori apur bat pertsonaia mitologikoekin lotuta. Geuretik sortu beka deialdirako prozesu bat, proiektu bat aurkeztu behar zen, eta apur bat prozesua saldu eta apur bat amasabilaguna herri hezitzaileen sarean eta sartuta dagoen, eta apur bat aurren parte hartzea sustatze aldetik, bai guzti jaten idea hori, hau da, nire komikia aurrentzat zuzendua izango danez gehien bat, apur bat nire marrazki estiloa eta adintarte horretarako dagoelako gehien zuzenduta, asmo esan euren ekarpenak saiatzea sartzen edo txertatzen, eta idea politia iruditu daten, hori, komikiko castingerako euren ekarpenak jaso alizeti, eta hori, zelan irudikatzen da eurek lamia bat, edo basajaun bat, edo ez dakit, herriko beste pertsonaiaren bat, Gipuzkoako herri bat da, Tolosaldean kokatuta dago, eta Liberian Aizondo bailaran. Aizondo bailara 6 herriko osatzen dugu, eta 6 herri horietatik garrantzitsuna Bilabona da. Pasaren urteko esperientzia ikusita, ez genuen zalantzarik izan, urtengo edizioan ere geuretik sortuak egitasmo honetan parte hartzeko. Kultur sorkuntza bera eta bereziki euskarazko kultur sorkuntzak bultzada bat ere behar duela instituzionaldetik eta kasu honetan udaletik apustu horretan berretsi ginen eta apustu egiten jarraitzeko asmoa daukagu, egitasmo honek aurrera jarraitzen baldin badu behintzat.